Eskerrik asko, Helene, eta egun on guztioi. Baiezkoa ematearekin pitin bat damutu eta postu egin naiz. Damutu, lan pixkat eman didalako, eta postu ere lan pixkat eman didalako. Egingo duena da, pixkat errepasatu, Euskal Elkarteen diskursoak, errepasatu ezagun zer daukauen. Eta orduan, aurkeztuko dudana da, batetik, Euskal Elkarteak sortzen hasi zirenetik, zein izan da erabili den oinarri diskursiboa, eta pixkat ona etorrita, ze alor, ze utxune, edo ze garabide ikusten dizkiedan, ez? Oso labur pasa beharko ditut puntu gehienak, emango ditut referentzia gero interesatuta zaudeten oketa gehiago jorratu alizateko, eta gero zeo zer gehiago sakondu behar balin bada, joango gara sakontzen, ez? Eta horregatik, jarri ditut hemen lehenengo argazkian eta, hor topagunea sortu zeneko 3 lagun, bila joan zaizkiunak, Fernando eta Asun, eragin handia izan zutenak, gaur hemen aurkeztuko ditudan hainbat ideia eta diskursoetan. Lehenengo kontua esango nuke, eta esan dakoa, oso modu harinean joango naiz, oso modu eskematikoan, gauza askok matiz deixente eskatzen dute, baina, denbora laburra daukagunez, pixa trazo lodiak emango ditut, ez? Mugimendu euskaltzale berriaren erreferentziak errepasatakoan, eta Joseba hemen aurrean izan da, gogoan ditugu gauza batzuk garai hartakoak, esango nuke 3 gauza. Bat, gure 70ko, 80ko hamarkadan, euskalgintzan sartu ginen belaunaldi gazteak, sekulako etena zuela aurreko belaunaldiarekiko. Mugimendu soziopolitikoak ere sekulako etena izan zuen, aurreko euskal mugimendu euskaltzale eta abertzalearekiko, eta esango nuke, eta hor, erreferentzia nagusienetako bat, batxillardegi bera izan zen, eta euskera abertzaletasunaren eta euskaltzaletasunaren ardatz bihurtzea. Esango nuke hor badagoela eten bat, eta guk geuk ez genuela ezautzen aurreko belaunaldiaren lanketa diskursiboa ere. Gogoratzen naiz, Tolosan bertan urteetara deskubritu genituela esate baterako, Mokoroaren genio hilengoa liburua, zala, benetan referentzia oso interesantea, edo gerra aurretik euskaltzalek landutako diskursoak eta indako ekarpen ideologikoak. Guretzako beste generazioa bazen, gaina batuaren eztabaida zeon, zeun zatik eta soziopolitikoa, eta beste mundua zen. Esango nuke beste eten bat zegoela kanpoko produkzio soziolinguistikoarekiko. Oso gutxi etorri zitzegun kanpotik. Eta etorri zitzegun ia guztia Kataluniatik etorri zitzegun. Eta Kataluniatik etorri zitzeizkion gure kontzeptu soziolinguistiko nagusienak. Minorizazio prozesuaren teorizazio guztia, gatazka linguistikoaren teorizazio guztia, eta barrez. 2 autore esatekotan, Arazil eta Niñoles aipatuko nituzke. Eta bestela kanpoko referentziak, hola, esan izut, euskal taldetan, euskalgintzan, eskuartean generabiltzanak oso gutxi zen. Kanadako, Quebeceko referentziaren bat hola iriste zen, Jean-Louis Calveten linguistika kolonialismo, baino gutxi. Gerora hasi ziren etortzen kanpoko beste referentziak. Eta behar bada, esan daitekena batzuetan, referentzia soziolinguistiko katalanak mimetikoegi kopiatu genituela ere bai. Hori esan da gero, lehen euskara elkarteen sorrera. Eta nizan tartuko naiz batez ere topagunearen. Oinarri diskursiboetan, baina hori ere kontestu batean jarri behar dugu. 80ko hamarkada, oso giro soziopolitiko tenkatua. Herri mugimenduak, instituzioak, haustura, erreforma, AB, AEK, egunkaria, proiektu ofizialak, dana oso bi vektoretan banatuta. Giro hartan, 89an sortzen da Euskal Herrian euskeraz. Euskal Herrian euskeraz sortzen da batez ere nazio mugimendu gisa, aldarrikapena eta salaketa ditu ardatz, baina herri askotan ere baditu taldeak, eta herri horietako taldeak salaketa egiteaz aparte, hainbat lekutan ere, egitasmoak, programak, esango nuke, ia euskara elkarte batzuen funtzioak ere bete zituztela. 83an Euskal Kulturaren batzarrea. Gazte noi, agian, izan ez zaizu ez da ezagun egingo, izango genuke prekontseilu bat, gure artean ulertzeko, Euskal Kulturaren batzarra sortzen da, 4 ardatzen nagusiekin. Bada aldarrikapena, salaketa, koordinazioa, zeuden euskararen inguruko talde eta erakundeen koordinazioa, sentsibilizazio lan bat ere bai,
orduantxe azaldu zen plangintza orokorraren beharra, esango nuke EKB-ren ardez nagusietako bat plangintza orokorraren beharra zela, eta baita eragiletza ere. EKB sortu zanean, oztopo hauek azaltzen dira EKB-ren sorrera dokumentuetan ere. Batetik, 3 administrazio esparru egotea, eta gero oztopo bezala aipatzen da, sektore politiko batek erakunde publikoak ez onartzea, eta agintaritza publikoak herri dinamika eratua ez onartzea. Hori azaltzen da, EKB-ren lehenengo dokumentu haietakoetan. Kontestu honetan, sortzen da, urretik euskara elkarte batzuk balin bat zeuden ere, AED. Eta AED-ren oinarrietan, esango nuke daudela, filosofia hildo hauek. Pentsakera desberdinetako euskaltzaleak elkartzea, eta hori maila hortan lehenengo aldiz formulatzen da, mugimendu euskaltzalea autoeratua eta autozentratua izatea, elkarlana, beste elkarte eta erakundeekin eta udalekin, eta helburu gisa hizkuntza komunitate osasuntsu eta dinamikoa. Eta AEDek ekarri zuena zen, ezinezkotzat jotzen zeozer errealitate bihurtza. Eta, hori batetik. Oinarri diskursiboi dagokienez, oinarri horietan sortu zen AED, baina justo urteietan sortzen da txepetzen un futuro para nuestra lengua teoria. Eta hori izango da mugimendu euskaltzalea eta euskara elkarten mugimenduaren, batez ere euskara elkarten mugimenduaren gasolina eta esango nuke euskalgintzaren aurroar, baina batez ere euskara mugimenduarena. Euskara elkarten mugimenduak bere burua islatuta ikusi zuen teoria honetan, eta ikusi zuen gainera teoria honek emate ziola. Oinarri zientifiko bat, estrategia bat, eta izateko bai diskurso bat, eta baita helburu bat ere, ez? Hor, askotan aipatu ditugu, eta hemen ez naiz sartuko hau azaltzen noski, baina hor dakazue, nahi duenak liburua badu, Jasten aldizkariaren lehenengo alea horri buruzko laburpen bada, eta Wikipedian, bai txepetxi buruz eta bai teoriari buruzko oso artikuluak daude. Eta esango nuke, badaudela, euskara elkarten ardatz estrategiko bihurtuko diren bi idea. Bata da, hizkuntza komunitatea trenkotzea, gune simbolikoa esaten zaiona teorian, eta dia, jatorriz euskaldunak ibilbide kulturala indutenak, eta euskarara etorritakoak, baina euskara naturalizatu dutenak. A, B, B, nukleo hori. Eta funtzioak berreskuratzea. Txepetxen teorian badago funtzioen mailaketa bat, eta funtzioen berreskuratzea, eta horrek esan nahi du, erabilera sustatzea. Gerora 1000 aldiz aipatu ditugun kontzeptuak hemen daukate sorburua, ez? Hizkuntza, hiztuna, hizkuntza komunitatea, 3 dimentsioak, ikasketa prozesuaren 3 oinarriak eta baso komunikanteak, hizkuntzen funtzioak eta tipologiak, hizkuntza normalizazioaren baldintzak, eta 3 axioma. Beharrarena, hiztunaren izateko gogoa, erantzukizunarena hizkuntza komunitatearen izateko gogoa, eta helburuarena, hizkuntzaren estatusa. Guzti hau izan zen, mugimenduaren, esango nuke, gasolina ikaragarria. 87an, idazten da Un futuro para nuestro pasado, 91an, topagunearen inguruan sortzen da adorez eta atseginez mintegia, eta mintegi horren helburua zen teoriaren lanketa eta teoriaren edapena, eta 89 eta 94 urten artean, publikatu ziren 10 Jasten aldizkari, lehenengoa da txepetxen teoriaren laburpena, eta gero badia beste batzuk, hezkuntza, gazteak eta euskara, PDF-en dauzkazuenak, ni publizidade subliminala egiten dut, PDF-en dauzkazuet topagunearen web horrian, interesatuta zaudeten ontzat. Diskursoaren garapena, euskara elkarteak sortzen direnean, txepetxen diskursoarekin batera, esango nuke diskurso hirukoitz bat, eta Jasone Mendizabalekin egun hauetan landuta, eta esatezian, berak bizitu zuelako gertuagotik prozesu hori, zatu hemen diskurso hirukoitz bat zegoen. Lehenengo bi AEDetik zetorren, lehenengo bi diskursoak egin eta eragin, eta pentsatu gehiago zetorren adorez eta atseginezetik. Egineko diskursoa zen oso eraginetik lotutakoa, oso diskurso praktikoa esango genuke, Euskara Elkarten lehenengo urteetan herri komunikabideak sortu ziren, aisialdi taldeak sortu ziren,
kulturgintza berriari atea ireki zitzaion, eta horrek sortu zuen sekulako dinamika berria, eta horrekin batera ere landu zen diskurso bat, ez? Gero zegoen eragin, alorra, sensibilizazioa eta kontzientziazioa. Egia da, hurrengo urteetan, eta batez ere gainera, udalekin eta zerbitzuak eta prestaketa sortu zirenean, egin alor horrek indarra handia eman zuela, eta eragin zati hori, izango nuke, solapatuago gelditu zela, Oinarri-Parra kongresua etorri bitartean. Eta gero, pentsamendua eta estrategia, adorez eta atseginezek landutako alorra izan zen batez ere. Eta hor esango genuke, idea nagusi batzuk emateko, topagunearen barruan oso garbi ikusten dela gogo eta ekintza oso batuta egon diela, oso ekintzarekin lotutako gogoeta izan da, eta oso gogoetatik bideratutako ekintza izan da, oso lotuta egon dira. Euskal Herri osoari begirako diskursoak izan dira, eta hau ere oso aintzat hartutako faktore izan da, ez direla EAeko errealitatera mugatutako diskursoak izan, eta horrek nabardura eta, esango nuke, aberastasun bat eman dutela, ez dira oso diskurso ex-teknizistak landu nahi izan dira, hori ikusten da, testuetan eta, ez dala unibertsitate mailako diskurso bat edo baizik eta oso bazkiden gana, militanten gana hurbilarazteko diskurso bat, eta gero praktika komunitateetatik sortutako diskurso bat dela. Ez da izan ideologia orokor batetik etorritako praktikat, gehiago izan da praktiketatik sortutako komunitate diskursiboak ere, ez? Eta gero momentu batian, esango genuke ikuspegi diskursibo honi, kudeaketaren ikuspegia txertatu zitzaion. Eta hori da, lehenengo jardunaldiak egin zituenean topaguneak, 2001 jardunaldian izenbura izan zen, Euskara Elkarteak eta kudeaketa. Kudeaketaren ikuspegia sartu zitzaien Euskara Elkartei, eta esango nuke, kudeaketa ikuspegi hori sartzearen ondorioz sortu direla Euskara Elkarte potente batzuk ere. Eta bageraren kasua izan diteke horietako bat. Bere alde on askorekin eta bere arrisku eta peligro batzuekin. 2011an, ja, mugimenduak urte batzuk ja zerama tzala, 2010an topaguneak gogoeta prozesu bati ekin zion. Eta kongresu horren ondorioz, Oinarri-Parrak oraindik ere indarrean dauden Oinarri-Parrak onartu ziren. Hauek errepasatuko ditugu, uste hemen dagoela ere oinarri diskursibo potente bat, ez? Antzer onartu zen, eta da kongresu hortan onartutakoa. Gure egitekoa, Euskal Hiztunen komunitate osasuntsu eta iraunkorra indartzea eta elikatzea. Eta hori, gune hegemonikoak sortzean, gauzatzen zen, minoria izatearen kontzientzia landu beharra aipatzen zen, eta ahotsa artikulatu beharra nabarmentzen zen. Euskaldunon bizi nahi personal eta kolektiboak batzen gaitu. Hamarkadatan metatutako ezaugarriak geure oinarriak ditugu. Eta hamarkadatan hemen ez ditut luzatu, baino irakurriko ditut. Eta zeintzu dira ezaugarri horiek. Euskal hizkuntza komunitate artikulatzea, helburu eta euskaldun gehiago erakartzeko bokazioa. Proposamen positiboak eta realistak eta gaitasun estrategikoa. Eremu politiko, ekonomiko eta sozialean eragingo dugu. Ezein alderdiren monopolizaziotik ihes egingo du mugimenduak. Adostasuna eta zabaltasuna ardatz. Eskakizun argiak botere publikoei lankidetzan aritzeko borondatearekin. Behar direnean presio soziala, salaketa eta irmotasuna ere erabiliko ditu. Gune hegemonikoen eta eleaniztasun iraunkorraren defensa. Adostasuna azpimarratuko dugu, desadostasunen gainetik, baikortasun kritikoa izango da gure jarrera, etzaio uko egingo gatazkari. Hori sartzen da hirugarrenean. Eta gero daute, eleaniztasuna baina euskara lehenik, egite eta eragitearen arteko oreka bilatzea, gizarte mugimendu gara, 21. mendeko gizarte eredura egokitu da arituko gara, ekintzarekin batera pentsamendua eta jakintza ardaz, herri mailako dinamikak nazio mailakoekin osatu eta artikulatu, hizkuntza ekologikoaren printzipioak erabiliko dira, hizkuntza eta kulturaren ikuspegi sistemikoa hobetsiko da eta hiztuna ardatz. Iruditzen zait hemen daula oinarri diskursibo oso potente bat,
Gero batzuetan, behar bada, elkarteetara ere behar bezala transmititu ez dana, eta gero gauza batzuk gehiago garatu dira, beste batzuk baina. Horrekin batera, hurrengo urtean, bigarren kongresu bat egin zen, eraldabideak, eta hor atera ziren ondorio nagusiak izan ziren, etxetik plazara ateratzearena, kalera atera beharra, nolabait esateko bulegoetatik kalera atera beharra, topagunean marka bateratzea, baina mugimendu bateratu baten aldeko pausua emanez, euskara periferian daudenekin lan egitea, euskaldunak trinkotzea aparte ja hemen dago lehenengo urratsa erdaldunekin ere lan egiteko atea zabaltzearena, eta hor zetorren euskara elkartetik euskaltzalen topaguneak izatera. Ez euskaratik ateratzen gara hizkuntzatik eta pasatzen gara hiztunetara, hiztunetara pasatzen garenean euskaltzale esaten dugu, eta hor badago ate bat ere erdal sektore aldekoetara ere hurbiltzeko, eta elkartetik topagunerako pauso simboliko hori gehiago zen leku itxietatik, esango genuke irudi itxi hori zabaltzeko borondatea. Gero gauza batzuk lortu dira eta beste batzuk ez. Eta egia da esate baterako hori kongresuan onartu baldin bazen ere, euskaltzalen topagune izan hori jarri zuen elkartean, nik uste bakarra dela eta ez dut esango zein. Bueno, gero igual. Eta gero, mugimenduaren, hor beste oinarri bat izan zen, mugimenduaren gogoeta eta diskursoa lantzeko talde bat antolatzeko beharra ere ikusi zela. Tartian, Martínez de Lunaren talde hori izango zen gero Topalabea taldea. Tartean, etorri zen Martín de Lunaren framinak ezautuko dituzue batzuk, hori soziolinguistika bat aldizkariaren 86 garren zenbakian daude, dana jasota. Eta orduan, hor, framing aldarrikatzailea versus framing uzkurra, eta, bueno, nolabait simplifikatzen du errealitatea, badago hemen, nolabait esateko euskararen aldeko framing aldarrikatzailea bat, eta badago gizartean framing uzkur bat. Posible alda gizarte sektore zabalagoetara eta gaur egun enfrentatuak diruditen framing horiek bilduko lituzken framing baten sorrera, eta orduan kontzeptu batzuk aipatzen diru, ez? Hizkuntza berreskuratzetik irabaztera, ikuspegi historikoa baino, ikuspegi etorkizunean bermatutako ikuspegi bat, batez ere, etorri berri diren sektoreak esate baterako integratzeko, biziraupenetik ongizatera, alegia ez da euskara bakarrik biziraun nahi dugula, ongi bizi nahi dugu, hizkuntza aldatzetik aukeratzera, egoera eleaniz bat aurrikusiz, integraziotik adauziora, etorri berri direnekiko diskursoaren aldaketa bat bezala, ez? Bueno, hemendik, oinarri diskurso, bueno, hortik sortzen da, azkar noa, baina, bueno, gero zehozer zehaztu berbalin bada, zehaztuko dugu. Hortik sortzen da, 2015an, topagunearen inguruan sortu zen hausnarketa talde gisa, Topalabe taldea, eta 2015an kaleratu genuen berrikasi eta berrikusi txostena. Txosten honetan, 7 oinarri daude, eta oinarri horietako bat da, diskurso multzo koherentea sortzea. Eta Iñaki landuteko framingen ikuspegi horretatik, ze kontzeptu berri sortu genitzake, orain arteko ez aparte, sektore sozial zabalagoetara iritsi alizateko. Eta hor, aipatzen dira, helduleku posible batzuk, ez? Hor aipatzen da, bizikidetza, identidadea, berdintasuna, aniztasuna, erantzukizuna, justizia, errespetua, bueno, hor dauden kontzeptu diskursibo batzuk, sektore orain arte iritsi ez garen, sektore sozial berri batzuetara iristeko asmoa zeukatenak. Txosten horretan, 7 oinarri daude, euskara elkarteekin aurkezpenak egiten genituenean batez ere 4 lantzen genituen, eta horra aipatzen genituen kontzeptu nagusienak herrietan bideratu zitezkenak, ziren hizkuntz komunitate emantzipatuarena, diskurso multzo koherentearena, aipatu berri duana, arnasgune politikoak sortzea alderdien gainetik eta hor zoru komunaren idea gero askotan jorratu duguna aipatzen da, eta gero motivazioa eta bizi indarraren garrantzia.
Hortik, salto bat emanik, hurrengo aportazioa izan da, aurtengo maiatzean kaleratutako ere berrindartu eta jauzi txosten bat, eta hori nolabait esateko aurrekoa balin bazan, orain arte euskalgintzak euskararen bizi berritze prozesuaren lehen etapa honetan jorratu duen ibilbidearen analisi kritiko bat, eta hor 2005an ikusten genituen aurrera egiteko palanka nagusienen zerrenda, oraingo honetan bi galdera zeuden, eta da, gauden fase aldaketa honetatik, bidegurutze honetatik, edo nola izendatzen den, baina garai, esango genuke aldaketa garai honetatik ateratzekotan, zeintzuk dira hurrengo hamarkadetara begira eta hurrengo belaunaldiare begira ikusten ditugun lehentasunezko alorrak. Zeintzuk izan litezke alor horiek lantzeko eta jauzi sistemiko bat emateko beharko genituzken palankak, eta hori nola egin liteke, ez? Hor badago, esango genuke, alor diskursiboarekin zerikusi daukan atal bat, eta hor aipatzen direnak dira momentu honetan euskalgintzak beste mugimenduekiko daukan gurutzaketa, batez ere mugimendu feministarekin daukan gurutzaketa eta elkarrengatik ikasten ari garena, aipatzen dugu herrigintza berri baten sorreran ere bagaudela edo egon gaitezkela, eta horren inguruko analisi bat, ez? Eta hor, zoru komunaren ideari jarraituta, hor zoru komun hori nola landu liteken geruza diferentetan, eta hor sartzen dugu euskara jendea esango genukena, hiztun komunitatea esango genukena, mugimendu eraldatzaileak eta herri sektore zabalak edo gizarte oro har, ez? Eta hor, balio sozial partekatu ez ari gara, gaur egun ja euskalgintzaren eta euskara elkarteen eta topagunearen kontakizuna ez dela hasten eta bukatzen euskaran bertan, zirkulo zentrokide horiek aipatzen ditugu, eta egitasmo partekatuak aurkitu beharra geruza bakoitzean. Eta lankidetza publiko-soziala kontestu hortan nola irudikatuko genuken, ez? Helburu bikoitzarekin, gure balioak lantzea batetik eta gizarte osora heltzea bestetik. Kasu hontan, berrindatu eta jauzi, gero eta euskaraldiarekin lotuta bi esparru nagusi ikusten ditugu hurrengo belaunaldiari begira, ez aurrera pausoak emateko, baizik eta gauden baldintzetan jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat emateko aukera eskaintzen digutenak, eta esaten dugu hezkuntza sistema landu dugu orain arte batez ere, baina hurrengo belaunaldiari begira, lehentasun osoa izan beharko lukete, eremu ez formalak eta esparru sozioekonomikoak bi esalditan laburtuta. Eskola ezinbestekoa da, baina eskola bakarrik ezin du, eta momentu honetan Euskal Herriko elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean argi eta garbi haur eta gaztei zuzenduriko egitasmo eta proiektu guztiak defektuz euskeraz izan daitezke, denek ulertzen dute, eta zertarako ari dire ikasten gure seme-alabak euskeraz, edo aritu zareto aritu gara, zertarako inda inbertsio guzti hori, inbertsio humano, baliabide eta ekonomikoa, gero lana euskeraz ere gutxienez ezingo balin badagin, ez? Bien, eta gero, ja, maila diskursiboaren lanketa honetan, beste puntu importante bat iruditzen zaidana da, justu pandemia sortu baino lehen bukatzear genukan topagune barruko hausnarketa estrategikoa. Eta hor, gure misioa, bizioa eta balioak landu ziren, misioa, euskararen erabileran eragiteko herri proiektu ilusionagarria sortzea, errez idazten da, askoz gehiago kostatzen da hori burutzea, baina hori litzateke gure buruari ikusten diogun misioa, euskararen aldeko giro sozial aktibatzea eta edatzea Euskal Herrian, eta euskaltzaleak gizarte mugimendu gisa antolatzea eta jardutea. Zertarako, euskara erabiltzea, ohikoa eta erosoa izateko Euskal Herrian. Eta hor, balioen lore bat osatu genuen, eta balioetan atera zirenak, izan ziren aniztasuna, ausardia, autonomia, berdintasuna, elkarlana, partaidetza, gizarte mugimendua, eta ero nazionala eta tokikoa. Eta ja, azkenengo bi diapoak bukatzeko, errepaso askarrontan,
Euskaraldiari dagokionez ere, iruditzen zait hor badagoela oinarrizko diskurso bat, eta esango genuke badagoela mezu berritzaile bat, irekia, integrazailia eta positiboa, eta hala jaso dela, nun erantzukizun individuala eta kolektiboa nabarmentzen diren, Euskal Herri osoaren irudikapena eta lotura ere hor dago, taldetasunaren garrantzia nabarmentzen da, erabilera ardatz eta ulermena oinarri, hizkuntza inertziei aurre egiteko autokontzientearen beharra ere hori sozializatzen eta masifikatzen ari gara, nik uste diskurso hori ere ari dela ere iristen, ari da iristen ere hau euskararen alde egotetik euskaraz egitera eman beharreko jauzi hori, era eta ardatza askotako elkarlanaren diskursoare landu da, progresibitatea eta mailatzea, eta gero, nik uste eta aurten, eta batez ere arigunen inguruan, euskara ez ulertzea oztopo dela hori ere sozializatzeko diskursoaren martxan jarri dela, nolabait, inposizioaren diskursoaren antidoto gisa, ez? Eta garatu beharreko alor diskursiboen eta hau dena esan da gero, konklusio batzuk esango nuke, irakurritakoan eta errepasatutakoan, honek orain gauza batzuk berrituta, esan jontxo, badaukagu oinarri sendo bat eta iruditzen zaiena egokia, baina garatzen jarraitu beharrekoa. Esate baterako, leheno labur joatearen, baina txepetxen teoria hor daukagu eta jarraitzen dugu lantzen, baina txepetxek utzi zuen Euskal Herria eta egia da teoria hori gelditu dela pixkat umezurtz, eta horren garapena eta gaurkotzea eginkizun daukagula, esate baterako, ez? Covidak berak ekarri digu, gure diskursoa lurrari eta ekintzari lotutakoa den neurrian ere behar eta egoera berrietara egokitutako diskursoa behar du, Covidak berak ere behartu gaitu gure ekintzak egokitzera eta gure diskursoak ere egokitzera, ez? Garbi dago eta nik uste Euskaraldiak ere hori bultzatzen dela eta gero eta garbiagoa dela, izanarekin eta ekintzekin koherentea den diskursoa behar dugula. Eta horregatik gero eta iruditzen zait kontraste handiagoa eta disfuntzio handiago sortzen dutela esaten direnak eta egiten ez direnen arteko kontrasteak, ez? Diskursoen tonua ere iruditzen zait zaindu beharrekoa dela, erreala eta egiazkoa izan behar duela, baina gure diskursoak behar duela aktibazioa, motivazioa eta erakarmena landuko duena. Eta gero, gaur egun ere kontuz ibili behar dugula, kontrako diskursoak indartzen eta egituratzen ari diren honetan, kontuz ibili behar dugula guk ere kontrako diskursoak ez elikatzearekin. Eta hor, lehentasun batzuk, sektore zabaletara iritsiko diren diskursoak garatzea, gizarte mugimendu eratzaileekin zoru komunak eta konplizitateak lantzea, eta gero lanketa sektorialak. Eta hor, ne ustez badukagu hutsune handi bat, erdaldunekiko eta horri berriekiko diskursoetan eta komunikazioetan, iruditzen zait hor gabezi handi bat daukagula, belaunaldi berriak, eta ez dut esaten belaunaldi berriekiko, agian da belaunaldi berriek, belaunaldi berriekin eta belaunaldi berriekiko. Hor segurazki, 3 ardatzoi beharko ditugu, eta gero badago ere, esparru sozioekonomikoa bere luze zabalean hartuta. Eta hor, diskursoak, baino diskurso ez ere jardun beharko genuke.